arratsalde guztioi. EH Bilduko maila bildu izan du da eta egoera politikoari buruzko azterketa sakona egin du. Pixka bat ikusten gauza nola mobitzen ari diren estatuan eta pixka bat gure ikuspuntua finkatzeko berriz ere, ez? Orduan zentzu horretan lehenik eta behin guk uste dugu momentu honetan asko hitz egiten ari dela zensura mozio konkretu batetaz, baina guk uste dugu lehenik eta behin perspektiban jarri behar dela gauzak, ez? Eta gure ustez, perspektiba eta honetan ez gera gehiegi luzatuko zen eta etengabean errepiketzen dugun hausnarketa da, perspektibatik ezin da galdu Estatu Espainolean planteatzen ari den fase involutiboa. Gure ustez hori galtzen bada begibistatik ezin daiteke egin zorroztasunez eta sakontasunez azterketa bat. Zensura mozioa izebarren punta besterik ez da. Estatu baten krisi sakonaren beste adierazle bat. Ez da bakarra, asko daude, baina hau ere horren adierazle bat besterik ez da. Eta beraz, ez dezagun galdu perspektibatik hemen aspalditik esaten ari garena. Kontrarreforma batean gaude. Estatuko botere faktikoek, ekonomikoek eta bestelakoek erabaki dute kontrarreforma hori inposatu egin behar dela. Gogoratu behar da, berriz ere esaten ari garen bezala, 145 horren ADN-ean dagoela, eta hemen bagoazela, bere garaian ezin zuten eta imposible izan zuten transizio eredu bat inposatzera. 78an ezin izan zuten, orain saiatu egingo dira. Eta hori perspektibatik galtzen baldin bada, nekez ulertuko ditugu gertatzen diren hainbat eta hainbat gauza. Bigarrenik, gogoratu berriz ere, zeneten, aste nolabaiteko intensoa bizitzen eta bizi izan dugu, aurrekontuen inguruan, PNV-ren posizioaren inguruan, eta bar, gaur berrirore gauza bat esan nahi dugu. Gauza guzti hauen aurrean, bi aukera daude. Bata, alderdi bakoitza bere interespean erabakiak hartzea, eta bestea, eta uste dugu ardurak hori eskatzen duela, herri bezala jokatzea, eta herri bezala hartzea erabakiak. Eta guk gauza bat esaten dugu. Estatuaren involuzioaren aurrean, herritar eta herri honen batasuna. Hori da, egiten ari garen planteamendua, eta jarraituko duguna egiten. Segurazki, zensura moziorako denborik ez dago. Baina hemen ere galdu dugu aukera bat. Eta aukera da, herri bezala erantzutea zensura mozioni. Baina, hau galdu baldin badugu ere, eta pasaren astean aurrekontu iburuz, egindako PNV-ek egindako hautaketa galdu bagenuen ere, beste aukera hori, gu berriro ere errepikatu nahi dugu. Datorrenaren aurrean, eta ez gera nekatuko esaten, datorrenaren aurrean, ero herri bezala erantzuten dugu, edo bestela herri honek pairatuko ditu ondorioak. Eta ondorio latzak izango dira. Hori da, gaur ere gogoratu nahi duguna. Hirugarrenik, zensura mozioan. Badira askok, ero batzuk esaten dutena, hemen Rajoy dela arazoa. Eta guk esaten duguna da, Rajoy arazoaren parte bada. Arazoa kudeatzen duena da. Baina arazoa bestea da, lehen aipatutakoa. Hemen badagoela estatu bat, involuzio demokratikorako apustu egin duena. Hori da arazoa. Eta beraz, argi dagoena da, Rajoy ordezkatzen duena dela, estatu autoritario bat, eta estatu regresibo bat, termino nazionaletan eta sozialetan. Eta horregatik, bestea beste guk, ezezkoa eman genion aurrekontuei. Eta beraz, EH Bildu ze pentsatzen du? EH Bildu bat egiten du Euskal Gizarte guztiarekin, eta Euskal Gizarteak sesaten du, Rajoy bota behar da, kendu behar da gobernutik. Eta beraz, gu horrekin bat gatoz. Guk sensazio hori, eta nola baiteko pentsamolde horrekin bat egiten dugu. Ez dakagu inongo arazorik. Nik uste dut ez dagoela inork Euskal Herriak pentsatu dezakenik EH Bildu ez duela nahi Rajoy botatzea gobernutik. Beti izan dugu, aukera bat egongo balitz, ba gu hor egongo ginatekela. Zein da arazoa? Arazoa da Rajoyren parean ez dagoela soluzio bidea planteatzen ditun kandidato bat. Baizik eta soluzio bidean egoteko aukerari uko egin eta arazo berdinean eta arazo estrukturalak mantenduz planteatzen duen kandidato bat daukagu. Hori da arazoa. Sánchez ez da soluzio bidea. Sánchezek ere arazoaren parte egiten du. Eta hori da ere esaten ari garena etengabean. Beraz, halako egoera batean, argi eta garbi dago,
alderdi sozialistak eta Espainiar ezkerrak galtzen dutela aukera bat. Zergatik esaten dugu hau? Esaten dugu hau, zergatik Sánchezek zentsura mozioa nolabaiteko zentzu aukiko luke, berriz ere berreskuratuko balu sekretaria generalera berriro bueltatu zion diskursua eginez, esatea, ni onanator, estatu honek dituen arazo estrukturalak konpontzera. Eta berriz, ezkerraren diskursua rekuperatzea, eta berriz ere plurinazionalari buruz hitz egitea, eta arazo nazionalei irtenbide demokratiko bat egitea. Hori egingo du, ez. Aitzitik, berak, 145a planteatu du, 145a nola baitere sustengatu du, kode penalaren erreforma eskatu du, eta beraz, zein da arazoa? Biek eta biek arazoaren espresioak direla. Bueno, hau horrela izan da, guk oso argi daukagu hemendik ostiral ostegunera, gauza asko aldatu daitezkela. Eta beraz, kokapen honen inguruan, egin dugu gure hausnarketa, hartu dugu gure erabakia. Baina, pentsatuko dezutenez bezala, guk erabaki hori ez dugu publiko egingo. Bestea beste, hemendik ostegun ostiralera, gauza asko gertatuko daitezkelako eta gertatuko direlako. Guk konbentzituta gaude, gauzak mobituko direla eta asko hemendik ostiralera. Baina emandako kokapen honetan plantatuko du EH Bilduk koherenteki beti egin duen bezala zein dan bere posizioa.